Argiaren podcastak. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Azken hamarkadetan espezializazio bat eman da Euskal Herrian, denetik ekoiztetik, ekoizpen dibertsio batetik, intentsifikazio bat eman da baserrietan, besteak beste, hirietara lanera joandako biztanleak, jendea, jandezan, hori elikatzeko. Beraz, gaurkoan horixe hartuko dugu gai bezala Egon Harrian, nola elikatu hiriak. Asteko olako ariketatxo bat proposatzen dizugu, izan ere, elikatu zuen hiria, edo gune urbanoa, herria ere izan daiteke, elikaduraren ikuspegitik. Ea nondi dato zen elikagaiak eta nola iristen diren hirietara. Uste baino gauza gehiago dago horren atzean, izan ere badirudi hirietatik, ez dela elikaduraren presentzia behartzen edo hirietan ez dagoela elikadura aurrera eramateko modurik ez balin bada kanpotik ekarreta. Hala ote da, bueno, hori dena ikusiko dugu Odriok laborariarekin batera, ongi etorri. Mi esker, egunon. Ea, ba, gaurko Egon Harria saioan zer moduz moldatzen garen, izan ere, bueno, hiriak elikatzeaz eta elikatzeko moduaz hitz egin nahi dugu zurekin, eta aipatuko dugu fruitu arbolak ekoizten dituzula, baso jangarrietan ere baduzula esperientziatxoa, izan ere, etxelarren bertan baduzu baso eta baita baratze gisa funtzionatu dezakena ere, eta bestalde, Biriatuko udalarekin elikadura burujabetzaren estrategia martxan jarri berri duzuen. Tira, beraz, hiriak elikatzeaz hitz egingo baldin badugu, aipatu nahi zuke lehenengo, hiriak elikatu egin behar dute diren, hiriak beren kabuz elikatu daitezken, kanpotik eraman beharra dago, derrigor behar du landa eremu bat hiri batek. Galdera zabala, gauza hainitz daude gaiteko nola elikatu hiri bat, lehenik seguraski hirietan pausatu behar lukete galdera hori nola gure eremu publikoak jangajiak bilakarazi adibidez, hainbat parke, itzulgune, esi eta bar erriarenak direnak eta zergaitik ez eremu hauetan frutarbolak, barazkiak ekoiztu biztan lehentzat, zuzenki, adibidez, zergaitik ez, hori uste dut hasia dela, batez ere badago mugimendu bat deitzen dela hiriak transizioan, Frantzian vilan transizion, eta badago gogo eta bat ogen inguruan, gero, gero dependitzen du hiri horrekean badituen eremuak, eta askotan hiriak ja asfaltatu dituzten ez haien eremu guziak, nun daude ereiten aldiren eremuak, orduan hor bai, haiek justifikatzen aldute kanpotik etorri berdela elikagaia, baina zergaitik ez ere desasfaltatu eremuak, eta luja berriz aurkitu eta landatu. Hori iraultza ondia litzake, eh? Bai, baina beharrezkoa. Bada beste kontu eta gaur egunari helduta behintzat, agian iritsiko da iraultza ondi hori, baina gaur egunean bai hirien inguruan ekoizten den hori, eta iparraldean behintzat badago lurramak lan handi egin du horretan, eta da hirien bertan presentzia izan dezan, ez? Elikadura sistema zein den, ze denbora behar dituen, ze prozesu, zuk hori dena nola ikusi izan duzu, ba, nola hartu den herrietan, hirietan? Ba, duela 10 urte observatu duguna guk iparraldean, izan da batez ere zirkuito laburren garapen hori ez, nola zure etxetik 5-10 kilometrotara ondoko etxaldeekin nola elkar lan egin, nola elarazi elikagaiak eta bar, aipatzen duzuna ere da pixkat erri handien inguruan garatu nahi dituzten zinturoi berdeak ez, ba, kit izan dela olako esperientzia bat
paue batean, paue biagnon justu Euskalegi ondoan, baina azkenan esperientzia hori ez da, ez ditut erantzunkizun oso baikojak entzun. Ere muauek ez direlako erabilgahiak izan egeski laborarientzat, oso garestiak edo azkenan gogoa ez da hain handia. Beraz, Lujamarekin taula, bai, izan da, zirkuito laburen garapen hori, ez? Eta gero, ezagutarazi ere zen, eta askotan hirietan bertan, hiritarrek ez dakite, nundik datorren elikagaia, hor bati, hiriko hor bati esaten diozu bai, eta hor duan, janduzu hor tortilla bat, moleta bat, eta baina ez daki ere ez da oilo batek egin duela aholtzea. Olako gauza basikoak hori izan da Lujama baten lana ere, erakustea augei pedagogikoki animaleak zerreko izten duten oinagia, badirudi zozoa eta ezin txinetxea, baina hortan gaude hirietan. Zirkuitu txikia, aipatu duzu, zer la nola deskribatuko zenuke zirkuitu txiki bat? Zirkuitu txiki bat, ba zure adibidez bizi balin batzea, zakit gaiten dut zer nahi, azparne batean, ba, azparnen bertan diren etxaldeak edo laborariak ezagutzea, zeintzuk diren, eta haiekin barazki behar jabalin baduzu, ean sare bat osatu duten, edo dendatxo bat haieneko izpenekin, edo ekartzen ote dute janaria ere jenden etxetara, sare hori ezagutzea. Eta azkenean zirkuito laburren garapena izan da hori. Nola iritsiarazi etxalde, hurbileko etxaldeetatik biztanleetara. Eta zergaitik ez ere ondoko iritsora gertatzen da hori Miarritze batekin, Baiona batekin, nundik heldu dira barazkiak berba itxasutik, ezpeletatik, azparne guneetatik. Bai, gero beste gainera da, nondik heldu dira elikagaiak, barazkiak edo dena delakoak, baina nola heldu dira ere ez, eta ze erreztasun izan ditzazketen, bai, txalde batetik, kontsumo puntur arte, demagun Baionara arte, heltzeko, eta hor, ze erreztasun ikusten dituzun, ze zailtasun ikusten dituzun, ba, hiri hoiek tajuz elikatzeko. Bai, hori da garraioarena, ez? Garraioa, bai, beti gasolina asuntoa eta gastuak eta bar. Iparraldean ezagutzen dena da AMAP sistema, ez dakit egoaldean hori, ez dakit nola deitzen den saskiena. Puntu bat dago, laborari aldu da puntu horretara, eta jende guztiak biltzen dira toki hortan, eta beraz, da modu bat ere, bai laborariaren zat eta bai biztan lehen zat gastu hauen txikitzeko, ez? Ez izateko obligazioa joatea, zakitzen bat kilometrotara eta bar, eta gastu hauek txikitzeko. Elkarpuntu bat jartzea bezala. Bai, elkarpuntu bat, gero zeta etxalde gehiagok daukate salmenta zuzena, hori dena onena azkenean, ez duzu zenta batzutan ez da bat ere egez laborarien zat saltoki bat aurkitzea, badira gastuak, gero ekoizpenen prezioak handitzen dira ere erosleen zat, beraz azkenean salmenta zuzenan, zu bazua zuzenan ezagutzera zure laboraria, eta erosten diozu zuzenean gasna bat, 18 eurotan kiloa, 24 edo 25 euro ordez. Gero bada, zuzeneko salmentan eta ezagutzak horretan laguntzen du, baina kontsumo puntu horiek, ekoizpen puntuetatik hain gertu ez daudenean, gertatzen dena da, etiketa bidez jakiten dugula, ea, bueno, ze ezaugarretako ekoizpena izan duen, eta hor tartean sartzen da sekulako etiketa pila ditugula, bertako, izan daiteke ekologikoa, agroekologikoa, zenbat ezaugarri dauden, horiek lagundu dezaketela uste duzu, nahasgarriak ere izan daitezkeela, hori badela marketingaren puntu bat ere, eta nolabait adierazten duela ba, kalitatezkoak ez duela zertan zigilu hoien pean egon, baina bueno, horrek ere marketingak ere egiten diola hor, zein nola ikusten duzunzuk. Ba, azkenean konfidantza kontu bat dela, eta azkenean etiketen puntu hori da ez duzularik laboraria ezagutzen, ez? Denda baten zaude, ikusten duzu produktu bat, ezakizun hundik etortzen den, ba, etortzen da Valentziatik eta, ba, ekologikoa da. Azkenean, hainu jundik datorren behar duzula, zigilu hori. Ez duzu ezagutzen,
produktuaren atzen dagoen laboraria. Baina aldiz, balin bada zure etxetik oso gertu bost, 10 kilometrotara dagoen laborari bat, agian zigilurik ez du behar, laborari honek, ez da joango zira bere txera, ikusiko duzu nola lan egiten duen, ateidekiak antolatuko ditu urtean zehar, konfidantzasko harreman bat sartuko da, eta hor zigiluek ez dute gehiago baliorik. Momentukotz bizigira mundu batean nun beharrezkoak diren, ez dagolako konfidantzasko harreman hori sortua. Bada, eta aldene pixkat iriki duzu, ez dut jarraipen askorik eman gerorxeak orako utzi nahi nuelako, baina iriak desasfaltatzeaz eta aipatu duzu, baina bueno, irietan egon badago aukerarik ez errekoizteko, izan ditzazkete baliabideak ala uste duzu behintzat. bai, eta hortan dago, hemen egoaldeko egoera ez dut ongi ezagutzen, baina Ipajaldean adibidez badago zinez lan potolo bat hasten dena, augen eskoletan eta ikastoletan aire hartze espazioen desasfaltatzeko. Zakit nola diren hemen, baina Ipajaldean askotan espaziorik asfaltatuak dira, kanpoko nun jolasten diren eremu hauek, eta badago ustut ondoko 5 urtetan kanpaina bat eta programazio bat arbolen landatzeko, desasfaltatzeko eta baita ere zergaitik ez ere jangarri bilakarazteko helburu hauek. Nik baditut kide batzuk lanean ari direnak hortan eta jaba auzkate 20 ikastetxe Ipajaldean bakarrik hortan daudenak. Kriston lana izango da hortan eta oso baikoa da. Bi bidetan, batetik agian leku urbanoetan eta ekologista askoren iritziz behintzat, leku berdeak edo eremu berdeak ugaritu behar dira, eta horiek adibidez, ba, esan dezakegu, errepide baten aldamenean zuhaitzak izateak, ba, zenbait onura dakartzala, besteak beste, ba, temperatura horiek lehuntzeko, edo, bueno, beste funtzio asko ere ekartzen dituztela. Agian, nahiko pentsakera basikoa, edo oinarrizkoa izan daiteke, baina horiek ezingo lirake jangarriak egin, edo zenbat parke izaten dira herrietan zehar, eta hor tartean, loreak izateaz gain, barazkiak sartu litezke, hori agian oinarrezko egia izan daiteke, eh? Baina ez dakit hori posible ikusten duzu? Noski, eta hortara oian bergira. Orain arte, bat duzat ibide bat gogoan, nire lagun bat iban, baino nakoa, fruitu nola esan, baratze salbaiak egiten dituenak ilegalak, eta hasi zen landatzen Baionako ajesietan, eta idatzi zuen gutun bat, egan ez egiten zuten, landatzen zituzera mertxika ondoak, intxauk ondoak, gerorako, ez? Eta jaso zuen gutun batean, egana izan zaien, baina hori ez da posible zen, eta gero erleak izango dira, eta erleek xistatuko dituzte jendeak. Wow, hori izan zen erantzuna, hortan gaude, beldurrekin, ez dakitze aseguru historio, bo, diru kontuak azkenean ez dakit, badago, eta hori balin bada mentalitatetan, gauza ez da aldatuko, baina klaro, orne mentalak edo bakarrik edergarriak diren arbol guzti hauek, ordezkatzen alko lirateke, intxau jondo, ujondo, gaztain ondo, sagar ondo, udare ondo, hainbat jinko, hainbat arbol fruituak emaiten dituztenak, eta me pentsatu zonbat elikagai lirateken hirietan gero, biztanleen artean partekatzeko, edo auzolanen antolatzeko, elkartasunaren garatzeko jendeen artean, azkenean arbola edo frut arbola aitzaki bat da mila gauzen asmatzeko. Hala ere, kontsumo egiteko orduan behintzat, gero ziurtagiri batzuk edo eskatuko dira, eta osasun aldetik behintzat, ez? Alegia, kalean dagoen arbola batetik jaten baduzu sagar bat, eta kalte egiten badizu horren arduradun norlen edo, agian ez dakit hor egon daiteken arazorik? Ez dakit ez dut adibiderik, baina argi da beldurarekin balin bagaude, ba ez da inoiz ez egingo. Orduan behar da beldur horretatik atera. Beldur gutxi erakutsi dutenak biriatuko herriko etxekoak izango dira, zuekin proiektu batean sartu direlako. Pixka bat elikadura burujabetzaren estrategia batzuk garatu dituzue, eta nahiko nuke azaltzea zuen partetik zer lehen bereziki egin duzuena?
Ba, justu hasieran gaude, proiektuaren hasieran, baina egia da Biriatuko Herrikoetxeak baduela bere programa politikoan elikadura burujabetasuna, bere biztanleentzat eta bere herri txikiarentzat. Hiri txikia da, 1000 biztanlekoa, eremu handirik ez duena, ez da hola, ez da batere herresak guretzat adibidez lur baten aurkitza 2000 metro karratukoa gure mintegiaren ezartzekoa, ez da bat ere egesa, erraiteko ez da gola hola lur handirik. Eta bai, elkartu gira helburu horren inguruan, nola elikatu Biriatuko jendeak, eta azkenean bildu gaituen ideiak bai alkaldesak Solange de Marquegi guren eta ni nire mutilaguna eta gure elkartea, izan da erraitea, me ez dena den ez dugu ezagiko Biriatun baratze zain bat, arbol ekoizle bat, edola, zerraitik ez dago logik, deia. Azkenan hori egitea da ere monokultibo bezala lan egitea, ez? Nahi baduzu azkenean zerbait ekoiztu biztan lentzat edo denda batentzat, ba zure teknika izango da, bai, are, atope eta monokultibo bat bezala ekologikoan hori egitea. Orduan, horrekin ados ginen, ez genuela hori nahi, baizik eta ideia zen gehiago, bon, guazen biztanlei teknika batzuk ikasten behiz haiek ikas ditzaten teknikak eta gero haiek garatzeko haien tokitxuetan, bai haien balkoietan, haien terrazetan, haien baratze txikitan, eta gero guazen elkarrekin pentsatzera zeintzuk diren Biriatun bertan behiz landatzen aldiren eremu publikoak, esiak, guazen elgarrekin ikustera eta zer egin daiteken. Hortan gaude, lehen fasea hasi da 2023an tailer ezberdinekin, arbol frutalen txerto tailerekin, manditugu lau tailer 2023an, 2024an berriz izango direnak, hori lehen pausua, jendeek berriz ikasteko teknika ancestral hori. Eta gero etxera sartzen ziren haien arbol txertatuekin ere, landatzeko gizan. Eta gero bigarren fasean, eremu publikoen diagnostiko hortan, hasten gira eratzen proiektu bat sarrerako esiei buruz, gaur egun eleagnusak dira bakarrik, ez dago besterik, eta nola esi hauek behaldatu, transformatu, jangarriak izateko. Kandola? Baditugun mila ideia, hasten banaiz. Baten batzuk esan. Bai, gure ideia da egitea esi ezberdin segida bat, eta esi hauen artean deitu ditugu batzuk, reiten du ditugu zentan ere mutilaguna Aima Rodriguez ere proiektuan dago, eta deitu ditugu bat esi tropikala, esi klasikoa, esi atipikoa, eta esi zitrikoa. Mm-hmm. Beraz, esi klasikoan ukango ditugu sagajondo, udare ondoak, urondo batzuk haien artean, eta lore jangajiak, azpian, eta bar. Baina adibidez, esi tropikalan sartuko ditugu banana ondo batzuk, Himalaiakoak direnak, eta aguantatzen dutena hotza eta banana jangarria eman dezaketena gure latitudetan. Baita ere sartuko genuke zeri pentsatzen dut asimina da Europako mangoa, mango baten antza dauka eta gusto mailan ere oso harrigarria dena, hori ere sartuko genuke pasiozko fruitua, oso ongi ematen duena kostaldean, ere, ez badu gehiegi utzik egiten, igokari bat da, eta orduan pasiozko fruitak jaiten alko lirateke. Abokata, hori kostaldean ere Zarautzen Getarian badakite, badago, eta orduan esi tropikal hortan sartuko genuke ere abokatea. Esi atipikoan baliteke, zut izena euskeraz, nispero japoniaja. Mispira japoniaja, bai, miresker. Mispira japoniaja ikusten duzu zer da? Bai, hori, aski atipikoa da, jendeek ez dute denek ezagutzen, eta fruitu oso gozoa da. Kakia, ezarreko genuke ere, aski denek ez dute ezagutzen.
hori dut gogoan, eta gero zitrikoen esiak ere, ba mandarinak, laranjak, limoiak, osongi moldatzen aldirenak ere kostaldean. Gauza da, mota berezi hauek ezagutzea, eta gero, are, haupa, berazukango genituzke, hola, bospasei esi mota ezberdin, segituko direnak 400 metro hauetan, eta baita ere esplikazio pedagogikoak jendeak nahi badute ezagutu eta ulertu zer den. 400 metrorako sekulako landare pilaren izena aipatu duzu? Horrek ere badauka, esplikazioa. Zela zen nolako esplikazioa? Alegia, landareak bat bestearen gandik oso gertu jartzearen alde zaude, horrek ekartzen duelako, horrek atzean teoria badaukalako. Bai, orduan egia da aski dentxoki landatuko dugula. Hala ere saiatuko gira errespetatzen 4-5 metroko tarte bat bi arbol nagusien artean. Adibidez, aguakate ondo eta banana ondoaren artean edo udare ondo eta sagar ondoaren artean. Gure txerto amak ez dira handiegiak izango ere. Hautatuko ditugu txerto ama batzuk arbola aski apal mantentzeko, hori ere kontutan hartzen da. Baina egia da, bai, azkenean guk laborantza sintropikoaren printzipioak segitu nahi ditugula, eta dentsitate horren bitartez, materia organika ainitz ekoiztu, eta hor bertan utzi ez. Kimatuko dugu, eta makina batekin egiten txikitzen dituenak, ba, txikitutako materia guzti hori, hor bertan utzi. Eta gure luja elikatu ongarri handirik ekarri gabe kanputik. Gure bizitzak oro har eta agian hiriunetan eta are gehiago abiaduran oinarritu daude, oso azkar doaz, eta frutarbolak jartzeak, bueno, bai eskatzen du denbora bat, pausa bat, zenbat urtetara uste duzu izan dezakela emaitzarik alako ba esi jangarri batek? Ba bai, hori da, ez da barazkien denbora. Barazkien denbora motza da, hilabete batzuk dira. Hor arbolekin urteak dira, eta aipatzen ditugu 3, 4, 5, 6, 7, 10 urte. Beste denbora bat da, azkenean da nola bizi ere sasoien arabera, eta urtean sensazio ezberdin horrekin. Impazienteak gara gu gizakiak, orduan azkenan da ikastea ere, pazientzia. Eta orduan zonbat denboraren buruan, ba, nik uste dut ja fruitu txikiekin, antzidut erraita izango zela fruitu txikien esi bat ere, andere matx, beltz, goji, ahabiekin, baita ere gauza batzuk deitzen direnak, lonizerak amtsatika, direla baia txiki batzuk, olabeltzak superonak, amelansier, bo, badira mila mota ere ezberdin, hauek hasiko dira ematen 2-3 urteren buruan. Eta gero espero ditugu lehen sagarrak udareak 4 urteren buruan, eta kakiak 6 urteren buruan. Izango da, dena gehitzen denboraren zehar hori da, hauakatek berba 8 urteren buruan. Ez dakigu, baina azkenean da pario bat gerorako ez da bakarrik guretzat, baizik eta ondoren goentzat. Horrek aldatzen du pixka bat ikuspegia, ez? Alegia, orain sartzen duzunak, konstiente izatea, aurrerago emango duela, urte batzuen buruan emango duela, eta, bueno, aipatu duzu, geroko entzat, batez ere, ematen kosta irentzaiolako, baina gero urte luzez egon daitekelako. Horregien badago, bazakite, ikuspegi aldaketa bat edo eskatzen duen teknika bat izan daiteke? Ba, eta uste dut, azkenean gure aitatxi amatxi, amona aitonak hori egiten zutela. Baina gure gurasoek hori egin dute, zute gaiten denek ez dutela egin, eh? Baina hori izan da, klik, izan da zerbait. Baby boom eta hogeita hamar ospetsuak eta kontsumo urte ero hauetan, zerbait zulo bat izan da. Nik bakit nire gurasoa egin didala eta zuek landatu duzue. Ez dute landatu. Ez dute, badago, eta orduan guirizten geha, eta ba, ez dago fruiturek ja, baratzetan, ezin dugu ezer bildu. Ba, bederen guri, gure aurrek haiten maite, eta zuek landatu duzue, ba, bai, bederen galdera hori egiten badute, eta zuek zer egin duzue. Ba, hori ere, kontutan hartzea. Biriatuko kasura itzuliz,
demagun pasa direla urte batzuk, bere esia bere heldutasunera heldu dela eta fruituak ematen dituela. Horiek jasotzeko edo horiek horietaz gozatzeko ze planteamendu egiten duzu, zela norbera joan eta bildu hor sistema bat egongo da. Bai, hasten gira pentsatzen, zentagia da ez gira hortan, ez dugu oraindik landatu. Baina, bai, aurre kontu batean ez erritut leho bat rekolekta edo hori, bilketa. Eta bai, badute, Biriatuko Herrikoetxean, badute gogoeta bat ere auzolanaren inguruan. Agroekologiaren inguruan den proiektu hori da ere, auzolanak ere behiz ezartzeko aktualitatean. Orduan, bai landaketa momentua eta bai bilketa momentuan, uste dut izango direla auzolanak antolatuak, hori da gure asmoa behintzat, eta orduan bilketa asma daiteke bilketa egun batzuk finkatuko direla, nun biztanleak gonbitatuko diren, eta hor direnen artean gero banatzea, zergaitik ez. Gero ikusten bada egun hortan azkenan ez direla jende asko egon, ba behar bada erriko jantegiarekin, aurrentzat, hori dena eratuko da denborarekin. Eta hortan gaude, hortan gaude gure gogoetan. Guri eskaz zaigu koordenatzaile bezala oraindik hitz egitea erriko ikastolarekin, eskolarekin, nola aurrak sartu ere proiektu hortan. Baina bai, bilketaren inguruan galdera ona da, zenta ezakit norbait heldu bada kanpotik eta hasten bada fruituak hartzen, ba ezakit nola pasako den, egia ezan lapurketak edo ez lapurketa, azkenan lapurketa da, sagar bat hartzea balin bada ere mu publiko batean, ez dut uste, nik ez nuke gaizki ikusiko, gero egia da gau batean fruitu guziak desagartzen badira eta norbait balin badago gero fruitu hauen saltzeko merkatu batean gero, hori ez dugu nahi, baina... Ez ditugu ideiak emango, helburua da. Hori da, badira. Baina nik uste dut gehiago izango dela auzolanen inguruan garatuko den zerbait. Erri proiektu bat, ere zerraitik ez, Biriatuko andere mats beltz mermela da. Eta orduan egiten dira mermelada asko, eta gero mermelada hauek behar saltzen erriko aurrak joateko ezakitze lantzera Andaluziara, edo ezakit, asmatzen ari naiz mila... Bai, hainbat proiekturen abia puntu ere izan diteke. Hori da, plus bat, gehigarri bat da, fruituekin, bo, gero fite jaten dira ere, baina jena idut badira mila ideia, mila opzio. Bai, beste aukera bat ere izan diteke jantokiak aipatu dituzulako eta jantokietan elikagai morloa behar da eta zenbateraino diren gertukoak, ez? Eta agian horretan ere badagoela zer landua inguruko ekoizlekin eta kasu honetan bertan ekoiziak balin badira ere, ba lantzeko dagoela ze sarrera izan daiteken eta agian ez dela variedade desberdinak izango direla. Ohituta gaude gaur sagarra tokatzen balin bada denontzako sagarra eta sagar berbera izatea. Agian hori ere, buelta bat merezi duen arlo bat izan daitekela. Bai, hori dago, lehoetan dago jantegiarena. Eta badira lan oso interesgarriak eginak direnak, ezagutu ditudanak Dordonean, Frantzian, sukaldari elkarte bat ikasten duena, sukaldariai nola landu produktu behiak, leguminosak, eta bartan nola sartzeko hori jantegietan. Badira lan biziki interesgarriak eta hor gehitu nahi nuen etorri zela joan den urtean 2023an Orduñako emazte bat eta badakit Orduñan lantzen dutela elikadura buru jabetasuna eta aipatzen zuten jantegiarena eta gure helburutan ere koordinatzaile bezala, proiektuaren koordinatzaile bezala, liteke zubi hauek eraikitzea adibidez Orduñakoekin, Dordoñako egi batekin deitzen dena Vic-sur-Breuil, hortan daudenak ere, eta elkarrikasi ez, elkartrukatu elkarrikasi, bakito so aintzinatuak direla, horrekikoan. Eta horien bezala zuen ereduak, ze abia puntu ikusten dizkizu, bagien herria handiagoetara pasa izateko edo ze indargune ikusten dizkiozu? Bai, deia hasiak dira, hor badut adibide bat buruan Kaor,
Kahor dago Frantziako erdialdean, eta zomat biztanle dauzkau geita 5,000 biztanle uste dut, ez da oso handia, baina biriatu baino handiagoa. Eta ja, haiek ere hortan daude, laborari eremu, laborantzarako eremu batzuk eskaini nahian laborariei, oian jangarri bat sortu dute erri erdian pedagogikoa eta baita ere elikagaiak ateratzeko jasortua da uste duela bi urte. Badira, beste eskala batzutan, badago ere uste dut Ren, Bretainian, eta Ren, ja, kriston hiri aski handia da. Ez dut zuzenki ezagutzen, orduan ez dut zozoketirik esan nahi. Baina badira, hainbat adibide eskala ezberdinetan ari direnak, eta dena xurgatu berta ikasi, eta hori izango da gure lanaren parte bat, ere... Baina gure lanaren partean diena izango da landatzea. Ba osongi horrekin itxiko dugu landatu eta gero ikusiko dugu ea biriatun ze maitza ematen dituen inguruko ere jarraipena egitea merezitakoa izango da. Azkenean esan dugun, ez? Ba, hiriak elikatu daitezkelako, hiriak elikatu beharko dira, baina hilietan bertan ere elikagaiak sortu daitezkelako. Eskarrik asko odori gurean izateagatik. Ni esker zuri. Laster arte. Eta zuei entzule, ba, betikoa, saio hau ere ikusgai izango zuela argia.eus eta bizi baratzearen atarietan, gainontzeko egonarria saioekin batera, eta hurrengo saio arte, ba, hementxe agurtuko garela. Ongi izan.